Irakaskuntzarako eta hezkuntzarako formazio profesionalerako ere bai, jakina erabiltzen dugun bideoblog hau zertan den azaldu nahi dizuet ondoren. Dakizuen bezala, hau euskarazko bertsioa da, ikasblogak izeneko bertsioa, hitzak berak esaten duen bezala bideoan oinarritutako bloga da, bitakora, nahi baduzue, nahi duzuen bezala. Formatu honetan doaz ekaiak edo materialak irakaskuntzarako prestatzen ditugunak eta munduan zehar askok egunero argitaratzen dituztenak ere plazaratzeko lekua ere bada. Beraz, horrekin esan gura dut irakasleok bertan parte hartzen dugun irakasleok bi funtzio ditugula, alde batetik guk geuk sortzea gure materialak, eta beste alde batetik ikustea munduan egunero gai baten inguruan zer argitaratzen den eta lizentzia libre baten bidez argitaratzen bada, zergatik ez guk ere erabiltzea material horiek. Horregatik gure ekaiak hainbat jendek, hainbat irakaslek erabiltzeko ekaiak dira, materialak dira, irakaskuntzan erabilditzakegunak eta gainera ikus entzunezkoen esparrukoak, alegia bideoak, baina ez bideoak soilik. Bideo hauek normalean metainformazioa daukatelako. Metainformazioa zelan bait bideoaren azpialdean agertzen da, baita bideo bakoitzak goikaldean daraman laburpenean ere, eta horri ematen diogu garrantzian nahi genuke gero eta irakasle gehiagok parte hartzea gure sarean, horrexegatik gonbitea luzatzen dizuegu, badakizue hemen kontua dela irakasleon artean laguntzea, komunitatea sortzea, ekaiak sortzea eta beste batzuen ekaiak argitaratzea edo hoien berri ematea.